Estreinaldi aurreko asten eta aste honetan ere berriz hemen daukagu Javi goi mailako sukaldaria Baskulinari Zenterren ikasia eta jatetxe aski esanguratsuenetan lanean ibilitakoa. Aste honetan zer, Javi? Postre edo aperitibo gazi gozo ikusiko deu. Txokolatiekin haituko gainigo. Txokolatea? Hoxe, ikustezu, postre moduko bat, madalena txotxiki bat, 40 segundutan. 40 segundutan. Madalena 40 segundutan? Egia da, ez da gezurra, 40 segundutan. Ni ez da sinisten, Javi, nahi zu nahi. Hau, arraputza. Dana gezurra, ez da sinisten, baina guantxe ikusiko zuen. Osagaiek oso simple dira. Eta, katilun bertan, eta jateko aukera mateuna. Madalena, txokolatezkoa. 40 segundu, A ber, itxe deon. Hortako, arrautzekin hasiko geha, baina eakutsiko iztuet arrautza nola iriki behar dan eta gorringoa nola separatuko dion honi. Bai, favorez. Bai zuzatikan, arrautza, bakizun hundik atatzean. Bai, normalen, ondo bide mintzat atze galde hortatik. Hoxe, aurreko aldin pasan itzan ni herri batetikan, uzkian itzen dago bat, bertatik omendatu zarrez guztik. Bale. Bueno, bai, ole, jazta, pasa zaigu. Pozinen bakarrik ez hau, Hoxe. Bueno, ikustezuek gorringoa behitu eu, eta honei jarraipena emateko, katilun bertan, osagaia gehituko izkio. Lenda bizikoa, ekilore olioa. Koiarakada eta erdi. Beraz? Bata besten gainean. Bata besten gainean, beldurri gabe. Ikustezu, errex eta azkarra-azkarri jego mukua. Eta erdi, hortxe. Biharren osagaia goiarakin gehituko diona, koiaraka bat esne. Holaxe, ikuste bat deu pixkat motzikatu zegoela, pixka iso gehituko diu, hortxe. Eta guain garbi jokatzeko, lehorren koiara aldatuko du, beste gabe. Bai, komeni, ezta? Hemen ez dio azukria kasu honetan gehiagi gehituko, ikustezue goiarak erditxo bat, barrua. Bestelare nahiko azukre badaukata. Hoxe, txokolatia eta nahiko gozo bagea bestelare eta zainduin behar pixkat azukria. Gogoratu, madalena bat egiten ari garela, 40 segunduan, hortxe desafioa. Zatana katilun bertan. Aterako alda. Azken aurreko osagaia, irina. Irina. Eren bat, begiz ikustezue, hau bakizue, zuen etxetan hasi, zuen etxetan eta tamaina hartuko jozue bai osagaien kantidaden, bai denboran, jokatu, hortako dauta sukaldaritza. Eta azkenekoa, kakaoa. Txokolatean funtsa hor baita? Hau beldurri gabe nigo. Beldurri gabe. Hau beldurri gabe ikustezue. Horre, emate baitio, grazia. Osagai danak, jak. Kontesa, emate horre, Javi. Kontesa emate, perfecto ikuste dira. Ikusten, jak. Kapak, Hemen hasiko da irabiatzen. Irabiatu. Eta, behitu, hemen ateako zaigu, gure madalenan masa txokolatezko saltxare, izan deikena. Baizu, hau, hola jate gore txarra ez da hongo, Javi? Pentsazet, makina janditu nik aste honetan. Ara, gure hona etorri aurretik, sabela berdin duta bazpare, Javi. Zoriontasuna zainduin beharra dauta bakizu, txokolatia zesateuen, zoriontasunak hilauntzuela, behitu. Ikusten? Hau, ziazu esan hau. Hor. Gio esateu, sexuan ordezko dala, nik baietz esango nuke. Ikusi, etxeko, begira. Errex eta azkarre, txak, nola egin deon. Behitu, ikustezue, errex ikustea, hau mikroginen 40 segunduz, inigo. Zer iruditzen? 40 segundu. Venga. Hoxe, txak, hau, mintxutziko, hortxe. Ateako alda, zeo zetajuzko igortik, Javi. Zalantza euskarnik, Ikusiko zu, sukaldia magikoa da batzutan da, txak. Ez da katilua erdin jarri behar ikustezu hemen, earki ikustea, iskin batian jarri deula. Importante, bestela erretzeko aukera dakau. Iskinen? Bale. Honek, begiz, 40 segundu inguru jarrik izkio, eta hortzen. Eta iten nahi dan bitartian... Txokolate sorta egarri zu hemen. Hoxe, ikuste txuzu, lau mota azkau, lehen da bizikoa, txokolate txurila. Txurila. Hau txokolati aldainigo. Izango, ez da? Izena ala balima du? Izena bakarrik handu txokolate honek, hau txokolatian koipea eta azukrez besteik ez daulako ina. Orduan, txokolate izena duka, baina izena bakarrik. Izena bakarrik. Koipea eta azukrea. Bale. Biharrena, esnekin indako txokolatea, normalen gozagarrina, zuri gehiena gustatuko zeizu zeuru. Bai, amona nogin tarten taka, guztua jatean, merien datzeko. Boio txikitsua eta bakizu. Esne basoka batekin. Ara, tin. Tita, ateako dugu. Hau da, erabiliko deuna kasu honetan gure postra bukatzeko, eta azkenekoa biskor, osasungarrina, kakaoa, 189 dun txokolatea. Besterik gabe. Eta guk erabiliko deu, 170. Klasikoa edo ezagunena izan digena.
Bueno, Desiatzen hau, Madalena hoi ikusteko, eta Ateko gero deu. bada probatzeko ere bai, ze kristo. Urrutia juntzei hemen, baino, jak, bida. Hor, ara, posible izango azkenen, nahizu, 40 segundutan Madalena Emoten atea deu. dikenetik. O atea du, hobeto esan da. Hau, kuajaute hau. Ui itxura, Jesus. Eta nik inigo zure bemenakin, bi amaiera emango dizkiot, ipuin politoni. Bata gazia, eta bestea gozoa. Nola gazia, posible alda, txokolatiakin zerbait gazia egitea. Aurretikan, zure bemenakin, jak, hau, tak, ateako deu, eta ikusi. Hau, ikaragarria da ikusen zure. Madalena txoa. 40 segundutan Madalena, eida. Ikusi. Hau zingo deu. Gelatina emateu? Pozten utziko deu pixkat, eta guk hemen beste gatilutxoa dakaba aurretikan indeuna, bukaera gozo bat emango diouna. Hau gozoa eta honekin gazia egingo deu. Ados? Beraz, hau bukatzeko, lehen da biziko gauza, mugurdi batzuk egituko izkiu. Bale. Hola, poli-polik. Hori ere, bakoitzan guztua. Bakoitzan guztua, mugurdik ikustezue, basaranak, marrubi guen garaia dela, Jakoba beste bronka gotako iguta. Hortxe, eta honi, azukre glas, edo, bueno, Kristala, euskeraz? kristala, glas, hoxe, azukre glas, gituko jo, eta tak, kolpetxo batzuk emango izkio, eta ja Oh, ikustezu pasteltxo itxura hartzen nahi dela. Hau magia da. Eta bukatzeko, ba, bueno, mentabelar pixkat. Aza ostro bat, ne etxen esatute. Iretxia izango, ba. Beira. Ikusten, txikitxua, 40 segundoan, ikusten pasteltxoa. zule? Eta hau, hemen bertatik jateko modukoa. Baino, guk netzako gozagarri dana, edo berezixeagoa dana, gastronomikoa, divertigarrixeagoa, oliba olio eta gatzakin bukatuko du. Bale, Eta omenalditxo bat egingo dio, ba, bueno, gure etxeko txokolate bokailua zanai, edo, emate ziguen, txokolate bokailu horri. beira, zaporez. Hortxe, 30.000, haizu, haure bekatu dela esateu, baina, haizu, danakin ezin kumplitu. Aizu, hau probatzeko nik ustet nereak behar lukela etorri, ze gozo zalia da sekun oso. bukatuko du nerea. Bai, gatza eskatu duzu eta banator. Daneako bai. Eta hemen, tak, Hortxe, txorrosta bat. txorrosta bat, Arginan ona baino txikixoa, favorez. txorrito, txikila. Hortxe, eta gatzarekin bukatuko du. Ber, nerea, probatu zazu, eta konta iguzu zemuzko edan, favorez. Horretarako ditu Eskukin hobeto. Eskukin bai? Zati ban hartu. Bale, bokadilloa bezala. Bale, bana. Bai, Erdi eta da biak batera jamerdia. bila batera, bokailon bezala. Bale. Txokolatezko Madalena, 40 segundoan Javi Riberoren eskutik. Zer izan? Bueno, Ez da seinale txarra. eskerrik asko hurrengo asten, Javi. Gaziarekin. Gaziarekin. Gehiago zizut aurratuko. Gozotik gazia egingo deuzu. Hoxe.